Ada naiz, 40 urte ditut, doktoratu ondoko ikertzailea naiz, hizkuntzalaritza aplikatuan. Ni friularra naiz, hau da Friuletik etorritakoa, nire herria, Il Friul, Italiako ipar ekialdean dago, Austria eta Sloveniaren artean, eta nire ama hizkuntza, lame marilenge, friuleraz esan da, friulera da. Friuleraz hasi nintzen hitz egiten, nire gurasoek friuleraz hitz egiten zidatelako. Izan ere, betidanik friuleraz hitz egin dut gurasoekin, nebarekin eta familiako guztiekin. Eta eskertzen diet pilo bat, gurasoei batik bat, emandako aukera garrantzitsu hori. Ondo menperatzen dudan beste hizkuntza bat, italiera da. Italiera oso hizkuntza garrantzitsua da, batez ere hezkuntzan. Izan ere, lehen hezkuntzan, 6 edo 7 urterekin, italieraz idazten ikasi nuen. Eta friuleraz berriz, 33 urterekin eta nire kabuz. Erraz uler dezakezuen moduan, friulera gutxitua da Italian. Parentesi txiki bat irekiko dut friulerari buruz, bere egoera hobeto uler dezazuen. Euskara bezala, tamalez friulera ere gutxitua da. Baina bere egoera euskararena baino askoz txarragoa da. Izan ere, hemen Euskadin, euskara oso hizkuntza garrantzitsu bat da, hizkuntza koofiziala, gobernuak, hizkuntza politikak, gizarteak oso babestua, eta batez ere hizkuntza nagusia hezkuntzan. Hau, tamalez, ez da gertatzen friulen, ze han italiera hizkuntzarik garrantzitsuena da, eremu guztietan. Egia da, gauzak pixkat hobetu direla azken 25 urteotan, ze gaur egun friulerak presentzia duelako ikastetxetan, naiz eta oso txikia izan. Nire garaian, aldiz, friulera ikastetxetik kanpo zegoen. Italiera besterik ez genuelako erabili behar. Eta gaur egun, friulera ikasgai hautazkoa da. Eta zer esan nahi du horrek? Gurasoek friulera aukera dezaketela, haien seme alabek 30 orduz urtean, hizkuntza ikas dezaten. Orduan, ondo uler dezakezuen moduan, oso gutxi da, eta gutxiegi hizkuntza ondo ikasteko eta ondo menperatzeko. Eta ondorioz, gaur egun gero eta hiztun gazte gutxiago dauzkagu friulen, gehienok helduok baikara. Nire aurkezpenara itzuliz, 33 urte nituenetik, Sozietat Filologike Furlane friular filologia elkarteko kide naiz, eta COVID pandemiarekin hasita, elkarteak antolatutako ikastaro onlineen koordinazio zientifikoaz arduratzen naiz. Orduan, horiek dira nire bi lehen hizkuntzak. Nire hirugarren hizkuntza ingelesa da. 11 urterekin hasi nintzen ingelesa ikasten, bigarren hizkuntzan, eta nahiko askar harrapatu nuen, ze gogo handia neukalako nire Australiako lehengusinekin komunikatzeko. Eta gero, unibertsitatean hizkuntza, ingelesa, aukeratu nuen espezializazio hizkuntza gisa.
Euskal Herrira etorri nintzen orain dela 3 urte, 2021ko urriaren bukaeran, lortu nuen Europako Mari Skłodowska-Curie ikerketa proiektuagatik, Furleus izenekoa. David Lasagabaster irakaslearekin aritu nintzen lanean, Language and Speech ikerketa taldean, hemen Euskal Herriko Unibertsitatean. Tamalez, ez nintzen berehala hasi euskararekin, momentu horretan ez nuen ezagutzen euskaltegien sistema eta gaztelania ere ikasi behar nuen. Eta une hartan gaztelaniarekin hastea euskararekin baino errazagoa izango zela pentsatu nuen. Eta orduan gaztelaniarekin hasi nintzen. Eta esan behar dut oso eskertuta nagoela gaztelaniari. Ze hasieran lagun berri asko ezagutzen lagundu baitzidan. Eta gero noski euskararen mundura hurbiltzen. Euskarari dagokionez, orduan nire 2. urtetik hasi nintzen euskaltegian, hau da 2022ko urrian, eta orduan nire 4. hizkuntza gaztelania da, eta 5. eta bereziena, Friulerarekin batera, euskara. Euskara ikastea erabaki nuen, euskarak maite mindutan okalako, hasieratik. Hona etorri aurretik ez nekien euskara, baina ikusmin handia neukan ikasteko. Eta argi neukan euskara ondo ikasi nahi nuela. 2 arrazoi nagusirengatik ikasten ari naiz. Lehenik eta behin Euskal Herrian gaudelako eta hemengo hizkuntza propioa euskara da. Gaztelania ere noski oso hizkuntza garrantzitsu bat da, lehen esan dudan moduan, baina nire ustez behintzat euskara da hemengo arima eta hemengo nortasunaren markarik bereziena. Eta 2. arrazoia pertsonalagoa da. Ni neu hizkuntza gutxitu baten hiztuna naizenez, badakit zein garrantzitsua den hizkuntza txikiak babestea eta bultzatzea. Eta argi daukat, kanpotik gatozenok, ardura handia dugula gure gainean. Hau da, hemengo hizkuntza propioa ikastea, hizkuntza bizi izan dadin biharamunean guri esker ere. Euskaltegian ikasten ari naiz, eta nire ikasteko bidaia oso polita izan da, eta izaten ari da. Eta oso harro nago hizkuntza hain berezi honen hiztuna izateaz, eta oso pozik nago euskaldunekin euskaraz komunikatzeko kapaza izateaz. Egia da, noizean behin pena ematen didala euskaraz hitz egitea toki guztietan posible ez izateak, adibidez hemen Gasteizen, non jende guztiak ez duelako euskara hitz egiten oraindik. Baina, nire jarrera nahiko irekia denez, euskara erabiltzen saiatzen naiz ahaldudan bakoitzean, eta gauza berbera egiten dut friulerarekin, eta posible bada ederki, bestela gaztelania ere erabil dezaket, badakidalako eta nahiko ondo moldatzen naizelako. Orduan, bukatzeko, galdetuko baldin bazenidate nolakoa den nire bizitza 5 hizkuntzen artean, zorionekoa eta aberasgarria erantzungo nuke. Aukera
askorekin, ezberdintasun polit askorekin, eta batez ere lagun pilo batekin. Eta hori zoragarria da.